Igandean ospatu zen 25. Loatzoko igoera jaitsiera. 73 korrikalarik hartu zuten parte, eta hauetatik 17 emakumeak ziren. Inoiz izan den emakumezkoen parte hartzerik handiena izan da urtengoa. Amasako Martina eta Uxotoki elkarteek antolaturiko krosean 611 metroko igoera jaitsiera izan zuten parte hartzaileek, 973 kilometrok osatua. Julen Larruze izan zen lehena, 51 minutu eta 31 segunduko denborarekin. Lehen emakumea Aitziberri Barbia izan zen, 52 minutu eta 9 segundutan eginez ibilbidea. Eta lehenengo amasarra Beñat Iguaran izan zen, 54 minutu eta 56 segunduko denborarekin. Urtez urte egiten da, eta eta ilusioa mantentzen da, eta hori, beste 25 berre egiten ditun jendeak. Eta eta parte hartzearen nahiko ona, Naiz eta ez oso buelta handia izan, jendea ingurukoa eta inguruz aparte ere jende desente agertzen da. Edadea bastante goraldea bezala jotzen du, 35, 40 urte. Maila honeko lasterkarik ikusi dugu hemen, ez? Bai, oso onak. Garai batean ezinezkoak eta gaur ere oso marka interesanteak. Bai, gaur hemen naiz, urtero bezala, etorri naiz gehien bat etxetik gertu daolako, lesio batekin nabil, duela 6 aste fisura bat, oineko fisura bat diagnostikatu ziaten, eta 6 astean fisioa txintxoa kase ginez horreitu naiz, polideportibon ordu batzuk sartzen. Eliptikak indartxu mantendu nago eta gaur izan da nengo froga, test bezala edo egin nahi nuen motxau, aizkorrira begira, eta ez dit oinak inungo minik eman, eta hori zan ere objektiboa. Horrei, txapela irabazi eta erantxezkio, gustora nua etxera, bai. Gaur marka jartzeko eguraldia zegoen, terreno guztia lehorra ezakit, nik baina loatzora hain lehorrigo nahi zen. Esan izut, hilabete entrenatu da benabil, loatzoa bisita egin gabe, baina oso lehor zegoen, errez egiten zan korrika, eta egite esaten nahi baldin bazu ebia eskartuko noni, baina atzo egin balu eta gaur karreran egin baligu, ez? Ze ondoren egoteko, desagradable xamarra da, baina zein Euskal Herrian gaude. Sentsazioak onak eta txarrak, ez? Lasterketa laburra dalez, topera, ez? Lehenengo minututik topera, eta hori, 51 minutu uste egin ditu dela, eta hasi eta bukatu topera. Gora seitu nilozea, ez? 21 minututan ja, goran zen. Hori da, erlojuan 20 minutu eta erdi, markau dit goian, eta bai notzut, goraka azkar igo eta beraka oraindik ere azkarrago. Eta, eneko gurutxaga bertakoak esan zian Julen, hemen lasterketa daukagu eta aurretik ez nuen inoz parte hartu. Orduan, azken momentuan animanaz, eta, gustora, polita, eta, beste leku batzuk ezagutzen. Zure atzetik jasan iritsi da, aurkari gogorrak izan dituzu ez horratzetik. Bai, banekien jasan hemengoa izan da, agertuko zala, eta banekien ere erdi lesionauta dabi aspaldion. Eta, hori, bilgara, goraka elkarrekin egin dugu zatirik handiena, eta gero, berak apur bat atzeraka gelditzen joan da, eta nik aurrera jarraitu du, nire lasterketa egin, eta lehenengo, iritsi naiz.